y es que esta persona se ha incorporado al equipo directivo de ITV por expreso deseo de Andoni Aldekoa. Y eso lo puedo decir de principio a fin. Expreso deseo de Andoni Aldekoa. Y cuando en la siguiente parte veamos el currículum, veremos el expreso deseo de Andoni Aldekoa. Benetan esaten dut, pertsona horrek kurtso bat eman zuen gure etxean, orain dela 2 edo 3 urte, eta egin zuen lana izugarria zen, bereziki data eta adimen artifizialaren arloan. Eta horizegatik hartu dugu. Ez da edukiko harreman zuzena edukietan. Aldatu dugu gure eredua, gure estruktura, sortzen dituenak edukiak, informativos, kultura, programas dira, eta egingo duena pertsona horrek da hori bultzatzea. En cuanto a lo que me decía el representante del Partido Socialista, totalmente de acuerdo, totalmente de acuerdo. El papel que viene a desarrollar sobre todo es implantar nuevas tecnologías para la nueva era de ETV. Quiero reforzar aquí cuál es en este momento la visión de ETV. Desde nuestro punto de vista, ETV no es ya medios de comunicación, sino un generador de contenidos para que sean vistos y oídos por los ciudadanos allí donde se consumen los contenidos, especialmente lo digital. Si EITV no ocupa un espacio fundamental en el ámbito digital y en el consumo digital, las nuevas generaciones no tendrán recursos en euskera en el mundo digital. Y ese es nuestro papel. Ya tenemos 3 plataformas, y este mes llevamos más de 250.000 horas de consumo de contenidos en euskera en el ámbito digital, con 5 objetivos: menores de 30 años, consumo en móvil, muy importante para nosotros especializarnos en audio y en vídeo, euskera first y tecnologías avanzadas. Y en eso es en lo que estamos trabajando en este momento. Y creemos que este perfil a nosotros nos va a ayudar. Y creemos, eta benetan esaten dut, uste dut, gure asmorentzat edo gure lelorentzat ona izango dela. Jakinda ez duela betetzen euskararen mail hori, eta jakiten berak nahi duela bete eta lan egiten ari dela betetzeko. Eta gero esango dut, bakarrik esango dut zifra bat, nola Zukon, zuzendaritza komiteen, gut horrela deitzen dugu eskodi, Zukon, nik eta beste 20 kide daude, 17, esaten duen bezala goi mailako euskera daukate, eta bakarrik 3 pertsona ezin dute oso ondo euskaraz hitz egin, baina ulertzen dute dana. Pasaden bileran 80% edo euskara zen. Eta horretan gaude. Bueno, sozial media eta EITBko egungo zuzendariak batzorde honetako kideekin partekatu nahi nuke bere baliabideak eta bere gaitasunak akademikoak eta profesionalak ere ipini behar dugulako hori mai gainean. 2000 urtean kazetaritzan lizentziatu zen Euskal Herriko Unibertsitatean, ondoren New Yorkeko Unibertsitatean sozial media marketingiri
buruzko ikastaro bat egin zuen, eta enpresa institutoan beste ikastaro bat egin hain zuzen ere Advanced Management programaren inguruan. Era berean, marketing, komunikazioa eta ekitaldien kudeaketa integraleko master bat du Madrilgo Unibertsitate Konplutentzean, eta 2016an Big Data Business Intelligence ikasketak egin zituen Deustu Unibertsitatean. Deustuko Unibertsitateko Ingeniaritza Fakultateko irakaslea da, zehazki marketing omnikanaleko irakasle aditua, ingeniaritza informatikoa eta enpresaren eraldaketa digitala graduan, eta datuen analizian, ikerketan eta komunikazioan aditua gradu ondokoan eta Big Data eta Business Intelligence programan. Kazetaria da, Radio Euskadin hasi zen, beste hedabide desberdinetan lan egin du, eta ere egon zen Bilboko udaleko arlo batean komunikazio arduraduna aritu zen. Eusko Jaurlaritzan irekia, Euskadiko gobernu irekiaren lehen plataforma sortu eta zuzendu zuen, gaur egun Euskal Herritarren zerbitzua mantentzen dena dakizuen bezala, izan ere irekia plataformari Nazio Batuen saria eman zioten, ondoren World Banken lan egin zuen, gobernu irekiaren eredua ezartzeko, Amerikako eta Afrikako datu irekien 20 herrialde baino gehiagotan proiektuak kudeatuz, gardetasun, partaidetza, marketinga eta berrikuntza publiko proiektuetan. 2014an Data Driven eta Marketing Digitalaren garapenean espezialitako aholkularitza enpresa propio sortu zen Big Data eta Business Intelligence programan eta irakasleare aditua gisa.